Esaten da pertsona bat ongi ezagutzen dela bidaiatzen berarekin. Hori izan daiteke, baina pertsona bat ongi ezagutzeko bere etxera joan behar da, goxo. Horregatik, Amasai aurpegi ezagunekin egin dugu bidai txiki bat, Nafarroan barna. Haien etxera hurbildu gara, haien herrira, egunerokoan murgiltzeko, formaltasunik gabe. Atal bakoitza leiho bat da, hortik pasako gara, noski, eta ikusiko dugu nor dagoen atzean. Ongi etorri, Nafaran hitzera. Bai? Kaixo, Iker, egunon? Egunon? Zemuz, non zaude? Ongi hementxe, orain justo trago bat hartzea, kanpinan. Ederki, ni iritsi berri Otsagabian, oraintxe noa. Bale, venga, osongi, oin arte. Oin arte, agur. Agur. Epa, kaixo! Egunon! Egunon! Oi, barkatu, bilatu zaitu. Egunon, Iker. Berdin. Zer moduz? Ongi, oso ongi. Ongi, eguna hasi berri edo, esango dugu. Elkartu gara hemen goizean zurekin, zure herrian, Otsagabian. Elkartu gara goizean, zen nahi genuen ikusi zuzenean nola den zure egunerokotasuna normalki zu esnatzen zarenean, zen da egiten duzu lehenbiziko gauza. Ni normalen esnatutakoan gozaldu, lehenengo gauza, ongi gozaldu, eta gero, normalen ja prestatu, entrenamentuak egunero izaten dira. Pentsatzen dut ere, badira garaiak eta garaiak, demagun orain entrenatzen zara, baina gero badatoz, lehiaketak edo momentu urteko une garrantzitsuak, eta hor, igual aldatzen da zure rutina, ez? Bai, hori da, guk urten zehar denboraldi bat dauku, denboraldi hortan gora berak izaten die, batzutan entrenamentu gehiago sartzen da, bestetan gutxi gotola, eta gero atxeden unek izaten die, eta atxeden hartzeten egun horiek oso ezberdinak izaten die, ez? Aprobetxatzen diteko igual inoiz ez dioten gauzak, jateko ere bai, eta bai, pixka bat ezberdina izaten da, baina, normalen urteko parteik haundintxuna entrenatzen pasatzet, beraz, nahiko antzeko izaten da egunerokotasuna. Eta oporrak ere hartzen dituzu, edo? Boladak izaten die, ez? Oain adibidez, oporraldi batetik heldu naiz, postu bat jokatu nuen oain dela hilabete eskaz, eta hilabete bateko oporraldi hartzen normalen, eta baina berriz entrenatzen hastea urte guztirako bai. Elkartu gara hemen, esan dugu zure herrian, zu Otsagabiakoa zara, eta beti izan zara herrikoa, ez zara inoiz mugitu herritik, edo izan dituzu gora garaiak ere? Bai, ni hemen jaio nintzen, Otsagabian, eta 6 hilabetekin nire ama leitzarra da, eta leitza joan ginen bizitzea, eta leitzen bizitzu ginen nik 5 urte izan arte. Eta 5 urte nitunen hona bueltatu ginen. Orduan, bai beti dauket, analaunek eta neuzken, astebururo ara joaten ginen gero, hona bizitza etorrita, eta beti dauket hango, betire hango bizie bezala eta hemengoa ez. Eta non eta noiz hasi zinen aizkolari munduan edo? Nik etxetik ikusiten gauz bat da ez. Nire aita aizkolari ezen, nire amare bai, nire aman familitik osaba izeba lehengusuk aizkoa munduan ibili dieta dabiltza batzuk, eta txikitan nik ikusitena ez. Atxen entrenamentu ikusten ditun, eta hor nik uste, ez dakit, ni horritzen nahi zenetik aizkolari naiz, o aizkolari sentitzen ditzen ez. Nire aitak esaten du, beti hor hain nahi nula, eta egurrezko aizkoa txiki bat eman ziten, eta horrekin hasi nintzen, eta gero pixkanaka ez, joko bat bezala zen eretzat, eta gaur egun arte pixkanaka joan den gauz bat. Gaur egun, 28 urte dituzu, aurten ospatuko dituzu 29-ak, oso gaztea zara, baina aldi berean daukazu ibilbide luzea. Zuze begiradea diozun ibilbide honi? Bai, nahiko luze izan du da ez. Nik dauket 18 urtekin inun salto haundin eta bezala. Aurten 10 urtein ditut lehenengo mailako txapelketetan eta
ordura arte gogoan dauket joko bat bezala zela gehiago, eta entrenatzen nintzen eta gustatzen zitzaitelako, baina igual ez nuen beste arloak ez nituen entrenatzen, ez? Gimnasioa nintzen joaten, jateko eta hoi, hainbeste nintzen zaintzen. Netzako zen gustatzen zaiten gauz bat, iten nuen, eta nahiko ongi biltzen nintzen, baina eta ja adin horrekin, hasi nintzen ja, serio hartzen, Nafarroko lehenengo maila jo nintzen 17 urtekin, beraz, nahi nuen 18 urtekin ja maila hon bat eman, eta hasi nintzen alnun guzti entrenatzen eta justo 18 urtekin ja irabazi nuen lehenengo mailakoa, eta hor manun jauzi hori ez, eta hortik aurrera izan da ibilbide bat, 10 urteko ibilbide bat, nahiko intensoa, gauz asko ondu die, eta politia aldi beren. Eta gainera, ez dakite, adibidez, konpartuta beste kirolekin, demagun gaur egun munduan ezagunena den kirola, futbola, oso goiz erretiratzen dira, ez? Jokalariak ez da kasua. Hor, lesioak dauke garrantzia handie, guk Bizkarretik edo Gerri alde honetatik sufritzeu gehien, hortik etortzen dire lesio gehienak, bada jendea gazteik aizkoa utzi behar izaten duna, eta beste batzuk aldiz, ikusten da, 45 urtekin maila honen daudela, ez? Orduan, bai da kirol bat oso teknikoa, erresistentziko kirol bat, eta urtetan aurrera joan dare maila ona mantentzen dena. Mundu mailan nola ikusten zu panorama aizkolarena? Beti izategu australiarrakin pike hoi, ez? Haik esaten du diela lehenengoak, guk esategu gara, Australia joateako gu jaitzen ginela. Eta gauze bat daukez berdintasun bat. Gure hemengo Euskal Herriko aizkolaritza izaten da egur kantitate handita, ez? 10 egur, 20 egur, 40 minutu aizkoran, ordu bete igual apustutan, eta munduko beste herrialde guztietan da egur bakar bat, diela 30-40 segundu. Orduan oso ezberdina da. Zuena da gehiago, ezakite, iraun luzean, ez? Maratoia bezala, eta haiena gehiago, sprint bat. Ados. Orduan zuena nekagarriagoa, ez? Hoi da, guk gala esateu beti. Eta egia da, ez? Australia eta bidaiatzeunen, haik gatxue, estimazioa ondixia marraz, haik eur bakarra mozten du eta ikusten duen ekatzen diela, eta ditzen zaila, azkenen intensitatea eta ez da berdine, ez? Aizkoak handi bak ibiltzetxue, sprint bat da, eta oso nekagarrie, eta ikusten du ezinezko bezala, ez? Hainbeste eur moztea eta, baina, gatxue euskaldunek, pixkat, horre, miresmen pixkatekin. Esan dugu, hartzeko berriz pixkat errutina, boxal lulen bizi eta urrengo izan nintzen entrenatzera, ez? Hoi da. Azten bitan Iruña joaten naiz, gimnasiora, beste 2 egunetan aizkoran aitzen naiz, hemen, eta beste 2 egunetan erresistentzia lantzet. Hemen, 8 bingurune bai. Beraz, gustatzen zait goizetan itea, eta normalen, eta izango litzake prestatu, harrapak eta bar, eta Iruña baldin bada kotxe hartuta Iruña joan, o bestela, entrenatzea. Probestuz gu Iruñetik etorri garela ona, igual egin dugu ikusiko zaitugu entrenatzen hemen, zer ditzen zaizu? Perfecto, oso ongi, bai. Iker, iritsi gara entrenatzen duzun lekura, eta, lehenbiziko gauza itxuraz aldatu, ez? Bai, azkenean motozerrekin eta ibiltzeko, protekzioa jartzen dugu, bai galtzak, bai botak eta, gure buru ez mozteko, eta beti ere, arrisku puntu hori egoten da, eta arrisku guztiak entzea komeni da.
Eta ikusi zaitugu orain motoserrakin, bueno, berez bi makina ditugu hemen, zertarako erabiltzen dituzu? Bai, motozerra arrunta izango zena, ez? Jendearentzat edo, egurramen luzean ekartzen dugu, kamionetan zuhaitza, adarraketak kenduta osoa, eta puskaka mozteko erabiltzen dugu. Eta gero, hemengo asentu hauek ateratzeko, ez? Hor da, orain ikusiko duzuen bezala, kuadrailo batzuk josiko dizkiot, egurra airean egoteko, eta beste asentua gu gainean egon ahal izateko. Eta, gero bestearekin egurra zuritu egiten da, ze zuhaitza mendian motatakoan, arrastaka ateratzen dute, eta hor, harri koxkorrak, eta ondarra eta lurra eta hartzen du, eta aizkorarekin hori jotzen baldin badugu, aizkora hautsi egiten da, edo... Zuk erabiltzen dituzu aizkora ezberdinak? Bai, nik hor aizkoa pila bat dauzkat, eta segun ze egur mota, ze egur neurri eta batzuk, o beste batzuk, edo ze gogortasune bai, ze azkenean zuhaitz gutzik ezberdinak die. Diteke zuhaitz bat hemen eta hortik metro batea beste bat, eta base amurra eta beste oso gogorra edo izan daitezke hor ez, orduan segun ze gogortasun, aizkora mota bat o bestea. Niri ere pikatzen kuriositatea, erakusketetan noiz behinka erabiltzen duzu aizkora bat, eta errepente iristean erdia erabiltzen duzu beste bat, agero beste bat, hori nola doa? Hoi da, bai, ibiltzen da aizkora bat, haundiagoa eta pisuagoa hasieran. Ezpala haundia hartzen zaionez, hor golpe fuerte bat martzaio, eta ezpala hoi ateal izateko. Eta hoia pixka bat sartzen denen, eta ezpala txikigoa da, ja ez da beharrik aizkora gaina handia, ez ezpala hoi erresa batatzen da. Orduan hartzen da, harinagoa den bat, ritmo gehiago ibili ahal izateko, eta pixka rekuperatu iguale bai. Ze lehenengo golpe horiek indar guzti ematen zaizkio, eta barrua aizkorarekin, barrua aizkora ditzen dugu, barrua aizkorarekin, biziago eta bi teknika ezberdin bezala ibiltzen dira. Oso ongi. Ez dakit, igual normalki entrenatzen duzu bezala, igual ikusiko zaitugu orain pixkotaritzen? Bai. 8.000 urtez lurralde honetan, herria gorputza, hizkuntza bihotza, oinarria lurra, euskarri gaztedia, konplexupeko garaia aspaldian pasada. Horregatik entzun ezango dizudana, aizkorak zorroztu, aizkorak zorroztu, aizkorak zorroztu, aizkorak zorroztu. Iker, ikusi zaitugu orain, lanean, eta egia esan orain, irudiakin dena aiten zaigu pixkat erresago ulertze, ez? Adibidez, lan aipatu duguna mozketa, hemen ikusten mozketa garbia, ez? Hori da teknika berez. Bai, hori da, teknika, golpe bakoitza bere lekun ematea ez, utxik ez egitea, bestela espala galtzen jango gineake, eta egurren erdire iristeko nahiko lan, ez? Orduan, golpek bere tokin ematea, anguloak bai, honek angulo gehiago dauke hone baino, hau da, honi zaplan ditzen dugu eta honi zertena. Bai, aizkora aldetik eta lehen esan bezala, hemen hasiera honetan aizkora handia ibiliko ginen, eta gehoia barrun hemen ezpala asko txikiago dela, hor barru aizkora bizigo ibili eta... Eta gero ikusten ere, gozat, hori zakit, beti sortzen zait kuriositatea, arna sartzeko modukoa, ez? Ematen diozunean, arna sartzen duzu, edo ez, kokakoa espira, ez? Bai, hori oso garrantzitsua da. Azkenen, gu denbora desinteotzen gara tala, ritmoa ongi mantentzeko eta gorakagoa zenen arna sartu eta golpe ematekoan arnasa fuerte bota, behar da. Modalitate ezberdinak daude, hemen ikusten den bezala, zure 10 urteko ibilbidean parte hartu duzun hainbat txapelketetan, desafioan, are gehiago zein da ezberdintasuna modalitateen artean, hemen ikusten dugu desafioa, erronka, postua... Bai, guk urten zehar denboraldi bat dauku, txapelketa berdina dauzku urten zehar ez, eta txapelketa horietan parte hartzen jaten bai binaka baten bat, beste batzuk banaka, eta gero desafioa daude ez, hemen Euskal Herrin apustu kontu eta beti eukigu gure arten, gure kirolare hortik heldu da,
erronkatik, o bata beste batekin pikatuta lehenbendin garai baten lanen ibiltzen ziren eta bata bestekin pikatu eta erronka hoi ez, eta hortik heldu da eta gaur egune ikusten da horrek asko mantentzen dula. Desafio bat denen jende asko plazaratzen da, ikusle asko daude eta nik 4 desafio ditut baina arte nire bizin, ez da hainoikoa ere, baina hola pike bat edo baldin bada edo, desafiora joaten ga. Pike sanoa, ez? Bai, normalen sanoa, batzutan izaten da sanoa ez denare. Bai? Bai. Eta zure modalitate gustuko nahi izan zen? Netzako desafioak. Bai? Bai. Horre motivazio berezi bat dau. Normalen norberak, negoziazioan parte da, baina norberak egurren erdik aizkolari bakoitzek bazaratzetxo, orduan hor taktika asko sartzen die. Neri gehien ze komeni zait, bestei gutxina zein komeni zaio, eta, mile historio sartzen die, eta askotan pasatzen da, maila gutxigoko aizkolari batek, taktikakin eta igual asmatu, eta maila gehiago irabaztea, ez? Orduan, gauze tekniko, taktiko egiten nahi asko gustatzen zaizkit, asko motibatzen ditea, eta apustu xeharma beretzi dauke. Diru ere jokatzeu gurea, eta diru ere dagoanen erditik, bakizu. Hortzak ez dutu eta bai. Hemen dugu aizkoren txokoa, ez? Nolabait? Bai. Zenbat dituzu bakizu? Ez dakit, asko. Asko? Egundi gora. Eta lehen aipatu dituzu badira aizkora mote ezberdinak, ez? Hasierakoak nolabait, gogorragoak indarraki ibiltzeko, eta gero finagoak ez, hartzeko... Bai. Hori da. Hemen Euskal Herrian hori bereiztuko genuke. Azala aizkora deitzen dioguna, eta gero barru aizkora hartuko bagenu, hau askoz txikiagoa duena, hau adibidez. Ikusten duzuen bezala, hau askoz zabalagoa da hau baino. Bai. Eta pixu aldetik hau 2 kilo terdi inguru, ibiliko litzake, eta hau 200 edo askoz arinagoa da. Baina hemendik kanpo, egur bakar bat izan da, aizkora ere asko aldatzen da. Askoz pixuagoa eta handiagoa izango litzake. Hau izango litzake euskal aizkora, eta hau atzerrian erabiltzen dena. Zirtena ere askoz luzeagoa dauka. Bai. Eta aizkora aldetik askoz luzeagoa, zabalagoa, pixutsuagoa, 3 kilo inguru dauzka. Eta hau lan luze batean ezinezko izango zen hau erabiltzea, ez dago inor erabiltzeko gai izango litzakena. Eta honekin denbora galduko genuke egur bakar batean. Orduan aizkora bakoitza gauza ezberdinerako erabiltzen da bai. Badokazu gogoan ez dakite unerik hunkigarriena edo betiko gorratuko duzu momentu bat edo? Bai, horre 18 urtekin Nafarroko txapeldun gelditu nintzen une hori, hor Florena Zabaltzean ere betiko idoloa, zen ere aitan garaietan, bera zen beti txapeldun gelditzen zena. Eta bere kontralehiatzean etzatia asko zen lehenengo mailan, eta parte hartzen nuen lehenengo urten irabazi nuen, eta horri izan duzen salto ematea handin eta ametsa betetzea eta horre otea ia, zen nik, niretzako amets bat izango zen handi guztin tarten eotea, ez? Eta hor jazen, nire ametsoi egi bihurtu zen garaie bezala, ez? Ongi, Iker, igual aterako gara, ez dakit egurraliak utziko gaitu, baina, igual ia entrenamendu bukatu, ez? Bai. Eta ikusiko dugu, herrin nolako den zure errutina, edo? Venga. Oin arte, aipatu ditugu pixkat alde teknikoak, ez? Edo prestakuntza, baina badago, ez dakite, parte bat ez duguna asko aipatu, eta parte mentala, zuk mentalki nola bizitzen duzun, ez? Bai. Plazara atera baino lehen, nola prestatzen zara mentalki edo? Nik uste garrantzitsu dela, ez? Parte mentala, ni oso urduri jartzen naizen persona bat naiz, oso urduri, bai. Jendezok esaten dit kanpotik ez duela ematen, baina ni barrutik oso urduri nau. Eta gero presio aldetik bai, ez? Askotan, favorito karteloi hartzen diteanen, eta inbeharro jendei ezin dira oso utxikin, gauzek azkenen presio desente eragiten du, eta ikudeatzea ez da erresa izaten.
Eta bueno, urte batzutan ibili nintzen, kirol psikologo hauetako batekin, asko lagundu ziten, eta bueno, gaur egun esango nuke, nire burue lehen desiente kontrolatzen nun, horre ja eman ziten laguntzakin gehiago, eta gaur egun egoera ezberdinak nahiko ongi kontrolatzeko gai naizela esango nuke. Eta gero ere, pentsatzen dut hori kirolari guztien buruan dagoela, presioak kudeatzea eta baita ere kudeatzea. Batzutan gertatzen da, porrota, ez? Bai. Edo lesioa. Bai, hori da, lesioa gauze zaiek izaten die, nahi eta ezin izaten da. Eta gero, galtze hortan, ni bereiztuko nuke, kriston aldea dau, galdu gauzek ongi da, o galdu norberak gaizki zehaz egin da, ez? Galtzen baldin bada gauzek ongi da, ni nahiko guztua galditzen naiz, askotan, eta galtzen baldin bada gauzek egin da, haserrea handia, baina ikasteko ere asko balio du, eta ni oso positiboa naiz, da saiatzen naiz beti gauze positiboak ateratzen gauzei. Herriarekin zer nolako lotura daukazuzuk? Hemen zaude bizitzen, hau da hemen zure egunerokotasuna, nola sentitzen zara herrian? Ni hemen etxen bezala esango biomena, honetzat hau da toki bat kriston pakea ematen ditena. Nik askotan asteburutan eta bueltak egiten nahi, aruntz-onuntz, aste zeba, igual entrenamentu, ofizioa o bueltak hau, ni hemen eken naizen atxaldea o goiza o eune, netzako oso berezia da. Iker, begira, iritsi gara Otxagabiako zubira, ez? Ezaguna den zubia, badoka izena? Hau zubide xente da Otxagabian, Arrizko zubia, Erdiko zubia, Cerrajero, eta bai, hau Erdiko zubia justo. Erdiko zubia, justo hori, turismo bulegora iristen. Eskerrik asko, partekatzagatik gurekin zure egun bat. Bai. Eta espero zaitugu, ez dakit, plazetan edo lehiaketan. Eskerrik asko, zuei. Ni esker. Bale. Ez geneukan esperantzarik sufritzen ikusten izun berriz. Ia zoriontsu izan ginen, urraiek inguraturik. Betiko geltokian tren barik, bakeak bidea usteltzen duenetan. Azken arnaza, zuk eta nik, bakarrik nago bakarrik.